Kaixo lagunok, bueno, bigarren solasaldia dugu orain, eta Onintza Enbeita bertsolariarekin gaude. Ze moduz, Onintza? Ondo. Ondo, ez da? Bai, egoera honetan ez dakit inor badago guztiz ondo, baina ondo esateko moduan bai behintzat. Ondo. Bueno, zu zeu, bueno, bertsolari moduan aurkeztu zaitut, baina bueno, literaturan diharduzu, orain egunero <clears throat> literatura idatzian, eta aurreko solaskideak, bueno, ba, badaukate bere galdera bat zuretzako. Bai. Bueno, hortik abiatuta, egunero idazten duzu, egunero idazteak, bueno, pues zailtasunak ekartzen ditu edo ekartzen omen ditu gaiak, zerbait bururatzea, <clears throat> eta beak pentsatzen du, ba, ziurrenik egunero edukiko duzula ordu bat, ordu limite bat aurkezteko idatzitakoa, eta, bueno, pues, ea zer gertatzen zaizun, ba, zerbait egun batean ez bazaizu zer bururatzen, bueno, nola ateatzen zara ataka estu horietarik? Ez daukat erantzun zehatzik. Egia da, egunero idazteak, baina medio komunikabide batean idazteak, noski orduak eta entrega batzuk ditu, ez da, azkenean, nahiz eta bakoitzak berea idazten duen, talde handi batek egiten du berria, eta orduan bakoitzak gure zati horretan, ba, ordutegi bat errespetatu behar dugu edizioagatik, zierreagatik, eta gero, hurrengo eguneko egunkaria inprentara garaiz iritsi dadin, ez? Claro, hor, normalean nik goizetan idazten dut, eta beti, ez zara beti jaikitzen sekulako inspirazioarekin, ez? Orduan batzutan, etortzen da eta beste batzutan bilatu egin behar dut. Eta nola egiten dudan, ba, ez daukat formula magikorik. Egia da egunero idaztearen idazteaz, ba, batzutan hartzen duzula gai oso orokor bat edo oso obvio bat esan dezagun, eta egiten duzu erreflexio oso gaineko bat, asko busti gabe, egun hori pasatzeko, eta beste batzutan, ba, baditut mobilean eta beti apunte asko. Apunte asko esan nahi dut, ba, filme batean entzun dudan esaldi bat, norbaitek kontatu didan anekdota bat, horrelako gauzak, apuntatzen ditut, eta orduan ikusten dudanean, ba, ezin dudala edo ezer ekarri ez datorrela ezer, ba, begiratzen ditut apunte horiek eta saiatzen naiz, ba, hartu eta esaten, ah, begira, ba, ez dakit nork kontatu zidan hau, eta oso ondo datorkit esplikatzeko beste gauza bat, eta borobildu dezaket, artikulua, eta holan ibiltzen naiz normalean. Oso ondo, ba, hortik abiatuko gara. <clears throat> Azken batean, bueno, buktegi da, literaturaren gune bat, eta, bueno, literatura idatzi horretatik, eta ondo baderitzozu, ba, gaur bertan oso oso pilula eder bat idatzi duzu, koadernoak, Koadernoak. eta hor irudi bat ezartzen duzu, oso oso irudi ederra, benetan, bueno, esaten duzu umetan, gustatzen zitzaizkizula koadernoak, koadernoetan poliki, gozo idazten hastea, baina behar bada ja amaieran halako antsietate bat ere sortzen zan, ez da, ba, claro, hurrengo koadernoa erosteko, hasi ahal izateko, eta hori pixka bat, erkatzen edo alderatzen duzu, pertsonekin eduki ditzakezun harremanekin. Bai. Horrek badauka arrazoi bat, ez da nik idazten dudanean, niri gustatzen zait emozioei buruz idaztea, ez da nik lagunekin hirugarren garagardotik aurrera eztabaidan hasten garenean, nik askotan esaten diet zuek egin ezazu iraultza politikoa, eta nik egingo dut iraultza emozionala, ze herri honek behar dut. Orduan gustatzen zait, guztiontzat ulertzeko modukoak diren abiapuntuetatik, ba, benetan, giza harremanak edo gure arteko emozioak eta nolakoak diren azaltzea. Ze Onintza Enbeitak esatea, umetan koadernoa gustatzen zitzaizkiola besterik gabe, ba ez dut uste oso datu interesantea denik edo inori interesatu ahal zaionik. Baina konparatzen duzunean koaderno hori, gure harremanak nola eraikitzen ditugun, nik uste dut jende askorengana iristen zarela. Ze jende askok eraikitzen ditugu harremanak antzera, ez dakit, Onintza Enbeitari gertatu zaio eta badakit Lutxo Egiari gertatu zaiola. Harreman bat hasi du kriston pasioarekin, dena egin du kontuz kontuz, eta bat batean amaitzeko antsietatea sentitu du, ez. Eta hori gertatu zaigu guztioi. Edo ez dakit, ba, guztioi gertatu zaigu, ba, gorde dugula zerbait, koaderno bat, harreman bat, pertsona bat, apal batean, eta bat batean agertu da berriro gure bizitzan, eta badirudi denbora ez dela iragan, eta jo, hori oso gauza ederra da, ez? Eta azkenean gure mundua, pues, erlazio horiek mugitzen dute gure egunerokotasuna, gure mundua, gure gizartea harreman horietan eraikitzen da, eta niretzat, horretaz idaztea plazer handi bat da, ateratzen zaidanean, eta norbaitek esatea, gauza eder bat dela hori, niri iruditzen zait listo, osea, ja, gaur hemendik etxera noanean esango dut, beitu, elkarrizketa hasi dugunean, Lutxok esan dit gaurko artikulua ona zela edo gustatu zaiola. Ostras, ya está, ez? Konexio horrek ja balio dit. 1400 karakteretan ezin dut mundua aldatu, ja hori asumitu dut. Baina mugitu ditzaket beste gauza batzuk, niri mugitzea interesatzen zaidanak. Claro, egunero ez dut hori lortuko, eta ez zait aterako, eta koadernoena ja idatzi dut, ja simil horrek ez dit balio. Eta hori ere bada, erretzen zoaz hainbat kartutxo, ez? Baina, bueno, oraindik mobilean apuntatuta baditut beste kartutxo batzuk, ez? Baina adibidez, koadernoaren zutabe hori, bueno, bere atemporalitate horretan, hasieran beste izenburu bat zeukan, hasierak. Eta nik idatzi nahi nuen hasierez. Baina, bueno, ez zitzaidan ateratzen, simil on bat. Eta orduan pentsatu nuen, bueno, koaderno osoa da igual, ez? Harreman oso bat, borobil oso bat. Eta, bueno, gauza horietan katramilatzen naiz idazten hasten naizenean, bai. Ez, egia esateko, bueno, oso oso ederra izateaz gain literarioki oso ondo funtzionatzen du, ze hartzen duzu koadernoa bezalako gauza, esan dezagun ez deus bat, egia da koadernoak balio du gordetzeko gauza sakonak, barreneko gauzak, ez da, baina gero bai bazoaz koadernotik tiraka, muinara, ez da, harreman, ez da, gizon emakumeen arteko harremanetara, eta hori da, hori ederra da, ez da, aldaketa hori, horrek esan nahi du neurria hartu diozula, idatziari. Askotan idazten duzu, eta niri hori gustatzen zait, eta bueno, esan berri duzu, ez da, emozioak azalarazteko eta nitasun bat agertzen duzu. Bai, baina hor badago, jo, ez dakit, igual, ez dakit zuri pertsonalki iruditzen zaizun, ez, baina jende askok pentsatzen du, nik ez dudala intimitaterik gordetzen, ez? Badaukadala holako deskonplejotasun bat, nire gauza kontatzeko. Eta nik guzti hau oso modu diferente baten bizi dut, ez? Osea, nik badakit niri buruzko ze gauza ez ditudan inoiz kontatuko, ez bertsotan, ez idatzita, hori oso argi daukat, baina iruditzen zait badaudela gauza batzuk nik bizi ditudanak oso kolektiboak direnak. Bakoitzak bizi ditu bereak balira bezala, baina gero kolektiboak dira. Adibidez, gu bertsotan hasi ginenean emakume gutxi geunden, plazara atera ginen, bidea ez zen erraza izan, baina feminismoaz nik pertsonalki nire bezaroan ez nekien hainbeste, eta bizi izan nituen gauza asko eraso pertsonal moduan. Eta bat batean konturatzen zara, feminismoa deskubritzen duzu, beste emakume bertsolariekin hitz egiten duzu, eta esaten duzu, hombre, hau niri gertatu zait, baina hau arazo kolektibo bat da. Eta niri iruditzen zait emozioekin, sentimenduekin, pertsonen arteko harremanekin antzerako zerbait gertatzen dela, ez? Esaten duzu, hau niri gertatu zait, ez? Pertsona honekin harreman hau konkretua niri bukatu zait. Baina orain ni nagoen egoeran milaka pertsona egon dira munduan, ez? Eta erreakzionatzeko modu asko daude, desberdinak, onak, txarrak, trapuzikinak atera daitezke edo ez, orduan horretaz idazten dudanean beti dago nitasun bat, hori oso argi dago. Baina niri iruditzen zait arazoak ez direla hain pertsonalak bakarrik, ez? Ba, hor badagoela zeo zer guztiok bizi duguna edo guztion bizitzaren inguruan mugitzen den energia bat badagoela, edo, bueno, nik behintzat horrela bizi dut. Bai, oso bat nator, eta gainera ez dut uste zer ikusirik dakanik, intimitatearekin edo gaur egun, beste aldea daukagu, batez ere sare sozialei esker, extimitatea ez da alegia, barrukoa, kanporatzeko behar hori, eten hori, nartzisismoari oso oso lotua, ez da? Bai, nik uste dut beste gauza bat dela, ez da? Azkenian, zeure iritzietan, zeure gogoetan, pues azkenean denok, ez dakit, más que menos ikusi ahal dugu geure burua islatuta kasu askotan, ez da? Hori Bai. Bai, hori da kantu bat edo poema bat, ez? Zuk adibidez poesia idazteko ausardia izan duzu, hori niri falta zaidan gauza bat da askotan, baina poema bat irakurtzen duzunean eta zure egiten duzunean, edo kantu bat zure egiten duzunean, ez? Esaten duzu, ostra, hau nik idatzi nezakeen. Ba, horrelako zerbait uste dut dela gure mugimenduekin gertatzen dena, ez? Ba, niri gertatu zait, beste bati gertatu zaio, elkarrekin gertatu zaigu, eta azkenean mugitzen diren energiak mina, tristura, poza, plazerra, mugitzen diren energia guzti horiek guztiok bizi ditugu modu batera edo bestera, ez? Orduan, egia da, alde batetik erraza dela jendearengana ez heltzea horrekin, batzuek pentsatuko dute, ez? Ba, igual dela errazkeria, baina gero beste alde batetik, batzutan sentsazioa daukat euskaraz eta serio, osea, serio esan dut benetan, oso gutxi idatzi dela horretaz. Nire kezka edo beti da Euskal Herriak badaukala paralisi emozional moduko zerbait. Euskal gizarteak, ez, bai, jendea hotza da, kosta egiten zaigu zenbait gauza esatea, emozioak adieraztea, ez? Bertso txapelketa irabazten duen pertsonak ze emozio, osea, ni horrek, claro, ni gero ni naiz beste muturra, ez? Ni naiz euskal andaluza, ez dakit zer naizen, ez? Negar egiten dut publikoaren aurrean, erortzen naiz, lehertzen naiz, gora etortzen naiz, edozein gauza oso, bueno, ba, liburu ireki baten moduan irakurtzen zait, baina gero ikusten ditut beste batzuk, eta alde batetik inbidia ematen dit, ez? Esaten dut, ostra, zer izan behar den, ez? Momentu horretan jakitea zure buruari eusten, edo zure reakzioa kontrolatzen, ze nik ez dakit. Baina gero beste alde batetik esaten dut, jo, ze herri den gurea, ez? 14.000 pertsonaren aurrean gauza oso berezi bat irabazi duzu, eta nik ez dut esaten besteei muturretatik pasatu behar diezula, baina, ostras, erreakzio emozionalago bat egon beharko litzateke, ez? Eta batzutan ez dago. Eta, bueno, bertsolaritza da adibide bat, nik bizi dudalako, baina egongo dira ze milioi bat adibidez. Osea, zuk liburu bat argitaratzen duzunean, zenbat idazle, ez? Harreman estua daukazunek ere, ze kostata esango dizkizuten zenbait hitz polit, ez? Eta hori gure artean gertatzen da, eta niri horrek, ez dut esango loa kentzen didala, baina eske horretaz asko pentsatu izan dut. Bai. Bai, interesantea. Ez dakit, baina Ez. bai. Nik Ongintzaren artikulu hau hautatu dut, oso zaila dan ariketa bat da. Asko idazteaz gain, oso artikulu maitatuak ditutelako. Baina Ongintzak badauka klaribidentzia handi bat eguneroko egoeratan gauza konplexuak esplikatzeko, eta uste dut horietako bat dala, ez? Beste ikuspuntu bat ematen duena. Beraz, 2018ko azaroaren 25ean idatzitako indarkeria artikulua irakurriko dut. Hala dio. Eztabaidan ari garela ezer ez dakidala esaten didazun bakoitzean, indarkeria erabiltzen ari zara. Ni baino egokiagoak diren emakumeen feminismoa eta nirea konparatzen dituzun aldiro, indarkeria erabiltzen ari zara. Niretzat eginda dauden eta ez dauden lanak bereizten dituzunean, indarkeria erabiltzen ari zara. Izakera gogorra dudala eta gizonak uxatzen ditudala aitortzen didazunean, indarkeria erabiltzen ari zara. Tradizioak esaten duelako baztertzen nauzunean, indarkeria erabiltzen ari zara. Emakumea naizelako ez balitz ez nukeela bertso plazarik izango iradokitzen didazunean, indarkeria erabiltzen ari zara. Orain ez dela nire gaiez eztabaidatzeko momentua sinestarazi nahi didazunean, indarkeria erabiltzen ari zara. Hala nahi duzun aldiro, zure zakiera makurtzen ez naizelako izter estua naizela leporatzen didazunean, indarkeria erabiltzen ari zara. Nesken kirolak ez daukala behar adinako mailarik esanez harrotzen zarenean, indarkeria erabiltzen ari zara. Ez, agian ez duzu egundo emakumerik jo, are gutxiago hil. Hala ere, zeure buruari haiek isiltzeko eta epaitzeko zilegitasuna onartzen diozula erakusten du zure jarrerak. Baina ez duzu zeuregan indarkeriarik ikusi nahi, eta gaur ere, ozen esango duzu tabernan ez dagoela eskubiderik emakumeak hala tratatzeko. Bueno, da pixka bat, ekarri dudan artikulua. Egia da, lehen aipatu bezala, ez, Onintza, bueno, Onintza aspalditik ezagutzen dut, bai bere bertso fasetatik, bai politikari bezala eta bai lagun bezala ere. Eta bere artikuluekin oso zalea izan nintzen aurreko jira eta biran, ze, bueno, berak ere joan etorri asko egin ditu Berria egunkarian, baina lehen esan bezala badauka kapazitate harrigarri hori gauza konplexuak, hau da, ba, kasu honetan bezala, ez, indarkeria estrukturala dela aipatzeko momentuan, hori egunerokora ekarri eta adibide oso zehatzekin azaltzekoa. Beraz, ba, uste dut, bueno, idazle eta kazetari bikaina dela beste bere nolakotasun guztiez aparte. Aipatu duzu, ez, aipatu duzu hori guztia, ba, poesiara adibidez ekartzeko hau sale falta nik ez dakit, ez da? Eta zu zeu, literaturan jardun duzu beti, edo literatura inprobisatuan, eta aspaldi ere, ez dakit zenbat, 2 urte daramatzazu ze Berrian? Ez dakit, Bai, hau bigarren kurtsoa amaituko dut orain, uztailaren 31an. Eta literatura idatzian, eta, bueno, ez zaizu, ez dakit, burutik pasatu edo agian edo, ez dakit, beste narratiba molde edo poesia molde batzuetara jausteko, asmorik, gogorik, zerbait, ez? Nik uste dut, eta hau ja 40 urterekin hasi naiz onartzen nire buruari, baina batzutan irudipena daukat nik kazetaritza ikasi nuela, ez nintzelako ausartzen benetan idatzi nahi nituen gauzak argitaratzen edo ez. Hor eduki dudala ahalduntze falta bat, edo nire buruarengan konfiantza falta bat esateko nik umetatik edo nerabezarotik idatzita gorde ditudan koaderno guzti horietan zerbait interesgarria dagoela. Orduan, kazetaritza ikasi nuen idaztea gustatzen zitzaidalako, eta gero, idatzi dudan, publikatu dudan gehiena dena, ez, zorionez, azken urteetan, baina publikatu dudan gehiena, prentsa idatzian. No, prentsa idatzia esaten dudanean, ez dut bakarrik egunkaria esaten, izan daiteke aldizkaria, astekaria, lo que sea. Baina prentsa idatzian, publikatu dut, ez. Eta alde batetik pozten naiz, ze prentzan lan egitearen derrigortasun horrek, ba, beti eduki nau idaztetik oso hurbil, baina beste alde batetik, ba, nire buruari onartzen diot, ba, bueno, ez dakit orain bada momentua edo noiz izango den, baina egunen batean, ba, igual norbaiti esan beharko niokeela, ez da beitu nik, gauza hauek ere idazten ditut, eta igual argitaratzeak merezi du. Ez dut inoiz hori egin, kontrakoa egin dute, gauza asko gorde eta gorde eta ez ditut atera. Eta orduan orain, duela urte batzuk Madrilera joan aurretik ere izan nuen aukera Berrian egunero idazteko zutabea, gero Madrilera joan nintzen eta utzi egin nuen. Eta orduan konpleju gehiagorekin, baina egia da azkenengo 2 urteetan ja, bueno, bizitzan beste posizio batean nago, eta orduan igual konplejua galdu dut benetan idatzi nahi nituen gauza horiei buruz, idazteko, ez? Baina gero bai, fikzioa idazteko edo beste salto bat emateko beti falta izan zait zerbait. Eta ez, zerbait hori ez da beste norbaiten bultzada, ez? Gauzak egiten ez ditugunean askotan, ba, arduradun printzipala gu gara, ez? Eta nik uste dut niregan egon dela hor muga bat, edo beldurra, edo ez dakit zerbait. Bultzatzea amildegian bera, ez? Porque azkenean, claro, zu, ba, plaza Andrea zara, plaza emakumea zara, bertsotan plazan aritzen zara, idazten dezunean, egunero idazten dezunean amildegi baten aurrean jartzen zara, ez da? Azkenean sortzea eta jende aurrean agertzea amiltzea da, ez da? Edo telebistan agertzen zarenean berdin dit, edo garai batean ere kongresuan azaltzen zinenean, ba hori ere plazatzea da, eta hor amiltze batzuk daude, ez da? Hitz egingo dugu pixka bat, amiltzeaz, plazaz, hori, bueno, imajinatzen dut gustatzen zaizula, ez da? Egia atzez, egitik ibiltzea, ertzetik ibiltzea. Hombre, plazak asko dauka amildegitik, ez? Baina eske amildegi horrek ere emozio handia ematen dio plazari orokorrean, ez da zu bertso saio batera zoazenean, ez dakizunean ze gai jarriko dizuten ere, baina bazoaz kantatzen duzu eta gainera publikoarekin konektatzen duzu eta hori ondo ateratzen da, horren osteko, ez dakit, gelditzen zaizun gorputzaldia, ba, ederra da, ez? Osea, benetan ederra da. Gero beste batzutan ez da ondo ateratzen, eta igual ikasi behar dena da amildegian hori kudeatzen, ez? Parakaidasak funtzionatzen ez duenean ere zutik erortzen ikasi behar da. Eta hori, nik uste dut horretan ikasteko ez dagoela egitea baino besterik ezer, eta bueno, egiteak ematen du norbere buruarengan, konfidantza edo ez. Eta gero, bizitzaren momentuek ere ematen dizute zilegitasun bat, ez? Ez dakit, batzutan igual zerbait idazten duzu, kritika batzuk dituzu, eta segun ze momentutan zauden, horrek ondoratu egin zaitzake, edo berriro salto ez egiten eraman zaitzake. Beste momentu batzutan dena erlatibizatzen duzu, eta orduan hor momentuak ere asko esan nahi du, ez zu hor beti zabiltzanean ertz horretan, noiz ongi zapalduko, noiz ez, bueno, gauza askok daukate eragina, ez? Baina niretzat, guk bertsotan adibidez egin dugun ibilbidearekin, esaten dut emakumeok, gure leku hartzea kostatu zaigunarekin, ez bagenu disfrutatu amildegi horretan, desde luego ni ja etxean egongo nintzateke. Kontua da, zuk zure ibilbide osoa bai idazten edo bertsotan jartzen duzunean, lerro zuzen baten, ez? Nahiz eta lerro zuzenik ez dagoela, esango dute asko, baina jartzen duzuna lerro zuzen baten eta saiatzen zarenean, gauza txarrak bakarrik ikusten, zer ikasi dut, zer gertatu zait, ostras, batzutan esaten duzu, jo, nik nola ez dut hemendik ihes egin, baina niretzako plazak, plazer handia dauka. Politikan ez hainbeste, baina plazak, plazer handiak ematen ditu, hori, jo, niretzako plaza da jendea, poza, zure buruarekiko zilegitasuna, sinestea, ez dakit, bueno, holan elementu piloa, oso ederrak direnak. Plaza ez da espazio fisiko bat, plaza da arian sortzen den, gune bat, eta orain, bueno, pandemia honekin ez dakigu zer gertatuko dan, epe ertainera edo epe luzera, baina espazioak, bueno, pixka bat aldrebestu egin dira, nolabait, kanpokoa barrura etorri da, auzoa, herria gelara, egon da beste alde batetik ere kontrakoa, ez da, kanporantz, gelatik, sortu dugu, eta claro, horrek ere eragin dio, adibidez bertsolaritzan, plaza horri, hasieran, plaza gelditu izan, gero digitalizatu egin zan, hori ezagutu dugu, eta orain badirudi plaza egon badagoela, baina oso muteatuta. Claro, batez ere bertsolaritzan, gorputzak importanteak dira, publikoa, bertsolariak, dana guztiari eragiten dio. Nola ikusten, nola bizitzen ari zara? <laughs> Ni naizen modukoa izan da, bertsolaritza eta orokorrean bizitza orain, kostatzen zait gauza batzutan ohitzea. Eta ez dakit ohituko naizen, eta ez dakit ohitu nahi badut ere ez. Baina zuk publikoa ikusten duzunean, ilara perfektuetan eserita, metroak zainduta, maskarillarekin, hasieran <clears throat> impactantea da, ez. Gu ez gaude horretara ohituta, gu ohituta gaude saioaren aurretik publikoarekin egoten, saioa eta gero publikoarekin egoten. Bertsolaritza oso sortze prozesu prekarioa da, esan nahi dut, zuk sortu behar duzu sortzen duzun hori jendearen aurrean eta gainera jende horrek sortzen dituen baldintzetan. Ez dakit, Bilboko bueno, Bilboko Aste Nagusia igual ez da adibiderik onena, baina ez dakit nungo Andra Marietan bertso saio bat daukazunean herriko plazan eta barraketako piri-biri-bi, piri-biri-bi entzuten denean, zuk hor sortzen duzu, hori oso, esan dut oso sortze prozesu prekarioa da bertsolariarena, ez? Baina aldi berean horrek egiten du eder, eta jendearekin kontaktu horrek egiten du eder, eta elkarrekin daukagun, ez dakit feedback hori eta feeling hori horrek indartzen du. Orduan orain, horrela izan behar badu momentu honetan, horrela izango da, baina nik uste dut, ahal dugun heinean espazioak berreskuratu behar ditugula. Ezin du balio pandemia honek kalea kentzeko edo plaza ken diezaguten, ez? Kontrakoa, pandemia hau pasatzen denean konturatu behar dugu ze importantea izan den plaza gauza askotarako, ez? Dakit Irudipena duzu zerbait galduko dugula? Irudipena daukat zerbait gal dezagula nahi dutela, ez da? Ez zait kasualitatea iruditzen kontsumorako aukerak irekitzeko zelako presa egon den, Ez zait kasualitatea iruditzen nola tabernetan mundu guztia normal dagoen, maskarillarik gabe, elkarren ondoan, elkar ukitzen, ligatzen, eta adibidez kultura adierazpenak egiteko sekulako neurriak hartu behar dira, ez? Ez dakit, gauza batzuk ez zaizkit proportzionalak iruditzen, eta nik kasualitateetan ez dut sinesten. Unibertsoak plan bat daukala, hori sinesten dut, baina kasualitateetan ez. Ez zara tierraplanista izango, ez? Ez naiz tierraplanista, baina niri iruditzen zait unibertsoak beti dituela bere plan propioak. Hau da, iruditzen zaizunean, dena a la mierda joan dela eta ez daukazula zer eginik eta dena amaitu dela, ba igual hurrengo egunean esnatuko zara ohetik eta gertatuko da zerbait dena aldatuko duena. Orduan nik esaten dut, unibertsoak bazeukan plan bat eta nik ez dut hori ikusten. Emaitza oso desberdina lortzen baitu arrautza barrutik apurtzen dakienak. Esaldi horrekin aurkezten du bere burua Onintza Enbeita Maguregik Twitterreko profilean. Euskal Wikipedia konkretuagoa da. Haren arabera, euskal bertsolaria, kazetaria, feminista eta abertzalea baita. Horrez gain, Enbeitari buruzko datu hauek ere ematen ditu sarrerako paragrafoan. Muxikan jaioa dela Bizkaian, 1979ko maiatzaren 19an. Diputatua izan zela Espainiako Gorteetan 2012tik 2016ko tartean. Eta 2018ko Bizkaiko bertsolari txapelduna izan dela. Are gehiago, Bizkaiko txapela lortzen duen lehen emakumezkoa da. Hari galdetuta berriz, oroz gain bertsolari sentitzen dela aitortu zion Danele Sarriugarte Motxalezi iaz, Argiarako egindako elkarrizketan. Eta ñabardura bat egin zuen, emakume bertsolaria. Sarriugartek jakin nahi izan zuen zergatik nabarmendu zuen emakume izatea. Hala erantzun zion Enbeitak. Mundu binario honetan emakume izateak baldintzatzen duelako nire bertsolaritza eta seguru asko egin dudan guztia. Bertsolaritzan emakume izateak nola eragin dion azaldu zion hain zuzen Uxue Alberdi Estibaritz Kontrako eztarritik liburuan. Bere buruari buruzko beste zenbait kontu ere aitortu ditu han eta hemen. Tartean, Ruper Ordorikaren, Anariren eta Rocío Juradoren zalea dela. Literaturari dagokionez berriz, idaztea betidanik gustatu izan zaiola esan zuen Buktegik egindako elkarrizketan. Ilusioa egin omen zion Berriako artikuluak Buktegin argitaratuta ikusteak, eta balio izan diola ikusteko nolakoa zen orduko Onintza eta zertan aldatu den. Gainerako ona bezala, Enbeitaren biografia osatzen eta aldatzen doa, baina seguruenik ez dira askorik aldatuko hasieran emandako datuak. Bertsolaria da, kazetaria, feminista eta abertzalea. Eta emakumea. Lehengo astean, bide batez, bueno, hain esango dut, baina fijatzen baldin bazara, biok gabiltza espazio berean behintzat, zu biran, Bai. eta ni ere biran. Eta dira zortzi espazioak, eta Errondako biran. Errondako biran. Ez zait ateratzen izan Eta zu Berriako biran. Bai. Bai, ez dakit, lehengo astean biran, ekartzen zenuen, bi, claro, alde egon eta egin, ezta? Oso ondo dagoela, gaina orain hauteskundeak datoz, eta bueno, ba, esaten zenuen, bueno, ba, kulturan zer, eta oso ondo dago kulturaren alde egotea, Bai. baina, bueno, baina beste gauza bat da eta beharrezkoa da kulturaren alde egitea. Pixka bat, horri lotuta, ez da, ez da? Bai, dudarik gabe, ez? Azkenean, bueno, kultura nik uste dut, gaur egungo politikarientzat eta nahiko zaku zabala sartzen dut hemen politikariak esaten dudanean, ez bai naiz ideologiaz ari, politikariez ari naiz. Kulturaz hitz egiten dute etengabe, baina gero nik praktikan oso aurrerapen gutxi ikusten ditut gure baldintzetan, gure laguntzetan, gauzak egiteko ditugun aukeretan, ez? Eta orduan esaten dut, eske, oso merkea da esatea euskal kulturaren alde zaudela, oso merkea da mitin batean bertsolariak jartzea, oso merkea da ez dakit, txistua eta tanborina jotzea, eta beharrezkoa izango da guzti hori. Baina euskal kulturak hori baino gehiago behar du. Osea, gu ezin gara izan beti, folklore hutsean aurreskua egiten duten, kobazuloetan bizi diren lagun batzuk. Osea, euskal kulturak esparru asko zapaldu ditu eta kultura akumulatiboa da. Azkenengo 20 urteetan, 30 urteetan, Euskal kulturara ekarri dugun guztia, euskara sortu dugun guztia, euskaratu dugun guztia, neurri batean orain gure kulturaren parte da. Eta guzti hori nun gelditu da, ez? Beti ari gara gauza berdinei bueltaka, gauza berdinak, hitz egiten digute ohitura zaharrak berreskuratzeaz, eta beti ari gara gauza berdinei bueltaka, eta ni amorratu egiten naiz, ez? Esaten dut, jo, hombre, ez gara gai gure sortzaileak zaintzeko, ez gara gai guk izan ditugun sortzailerik handienei jubilazio duin bat emateko, eta ez dit balio esateak, eske ez dutelako kotizatu, hombre, eske jakingo bazenute herri honetan idazle, bertsolari, musikari, antzerkigile eta beste abar asko ze baldintzatan bizi diren, ba, ez dakit zer egingo zenuketen, ez? Orduan, iruditzen zait badagoela holako hipokresia bat, bai jendearen artean, bai politikarien artean, guk nahi ditugu sortzaile onak, guk nahi dugu euskaraz goi mailako kultura sortzea, baina gero nahi dugu bai jende horrek hori egitea, 8 ordu beste leku batean lan egin eta gero bestela ezingo lukeelako bizi. Orduan, ez dakit oso ondo zertaz ari garen, ez? Hor asko haserretzen naiz eta orduan, euskal kulturaren alde, eta entzuten dituzu, ez, politikariak, gu beti egon gara euskal kulturaren alde. Hombre, ba, alde egongo zineten, oso ondo iruditzen zait, baina ez duzue egin ezer guzti hori horrela izan dadin, ez? Eta hor, bai, horrek ematen dit, haserretzen naiz eta ez dakit, amorrua ere ematen dit. Bai, ni be haserretzen naiz, ez dakit gero zerbaiterako balio duen, baina ni gainera naiz, asko haserretzen den, horietakoa. Eta gero aldi berean ere, klaro, nik ere aldarrikatzen dut, egite hori eta uste dut ez gainera, bueno, geu gara parte hori, ez da, nolabait esateko esfera publikoa deitzen den, badauzkagu ordezkari batzuk, baina gero aldi berean ere iruditu zait, sartu garela azken hamarkadetan dinamika peligroso batean, non administrazioak, eta ez, hemen ez dute inor buruan ez alderdirik, baina administrazioak oro har fagotizatu duen kultura, eta hori, sorkuntzaren, kontra joan da, sorkuntzak eduki behar duen, askatasunaren kontra, eta pixka gaude hor, erditota. Ba, nik uste dut saiatu direla fagotizatzen, ez? Eta ez dakit, biraz hitz egiten duzula, niretzako Bilbon bertan bira edo bere garaian kafe antzokia sortu zenean, espazio edo alternatiba horiek jendeak, kolektibo batek bere kabuz sortutakoak, hori nik beti maiteko dut gehiago administrazioak egin dezakeena baino, ez? Eta beti emango didate gehiago edo inpresio hori daukat. Baina nik uste dut, fagotizazio horretan hemen behintzat egon dela azken urteetan holako, eta lehengo haritik prekarietateari lotzen diot, hemen egon da holako, mehatxu harreman bat, ez? Edo txantaje emozionalezko harreman bat, ez? Diru laguntzak nahi badituzu, ba ezingo duzu ez dakit zer esan edo ezingo duzu ez dakit zer egin. Eta nik uste dut, administrazioa bera eta agintariak ere benetan kulturaren alde egon nahi badute, ba ausartagoak izan behar dutela, ez da. Niretzako kultura, umorea, ez dakit, eta bertsolaritza bera, eta idazten dudana, behetik gora eraikitzen diren gauzak interesatzen zaizkit. Eta hemen egin nahi dena da kontrakoa, ez dena goitik behera eraiki. Goitik agindu eta gero sortzaileek eraiki dezatela hori. Ba, niri hori ez zait interesatzen. Niri esaten badidate bihar, eta berdin dit nork, nahiz eta berarekin ados egon, zuk bertsotan esan behar duzu hau, ba, botako dut haize fresko hartzera. Eta idazten didatenean, aizu, eske nire herrian dago ez dakit zer arazo, eta idatzi zazu berrian honetaz, tono agintari baten idazten didatenean, ba ez dut kasurik egiten, ez. Nik, eraikiko dut beti gora, eta nik sortzeko daukadan espazio hori erabiliko dut nire ustez gaizki dauden gauzak kritikatzeko, eta sistema kritikatzeko ez nagoelako sistema politikoarekin ados. Baina horretarako agintariek ere ausardia behar dute, ez? Ezin duzu beti txantajea egin, ez zuen nahi duzue elkarte bezala diru laguntza kobratu, baina gero elkarte horretako kideek sortze lanak egiten dituztenean beti ari dira gure kontra. Hitz egin gauzak ondo. Eta ez dugu kontra egingo, ez? Oso ondo. Bueno, ja ailegatzen ari gara koadernoaren, azken orrietara. Espero dut antsietatez ailegatu ez izana. Ez, ez, ez. Eta gustora Azkarregi joan zaiz, bai. gustora egon izana, gai asko ziurrenik gelditu dira. Amaitzeko galderatxo bat, egingo dizut, eta da. Zu zeuk zeure eraginak dauzkazu, batez ere gaztetan zeure eraginak izan dituzu, baina orain ere zeuk ere eragiten duzu. Zure ustez, zeintzuk dira jendeak zugandik hartzen dituen balioak? Ba, ez dut horretaz inoiz pentsatu. Egia da behin Sopelako emakume batek esan zidala beretzat harrotasun handia dela ni bere aleben erreferente izatea. Eta hor igual, bueno, negar egitetik aparte, hor bai txipa aldatu nuen edo pentsatu nuen, ostra, ba igual ni banaiz orain beste batzuen erreferente, ez? Eta nik zer bilatzen nuen erreferenteetan, igual nik hori transmititu behar dut. Ez dakit ziur jendeak zer hartzen duen nigandik, baina nik nahiko nuke jendeak hartzea nire buruarekiko fideltasuna. Koherentzia perfecto estremo hori uste dut ez dela existitzen, baina ni saiatu naiz nire bizitzan hartu ditudan erabakiekin konsekuentea izaten eta nire buruarekin fidela izaten, eta uste dut hori transmititu nahi izan dudala, eta gero norbere ideologiari inoiz ez ukorik egiteko, eta ideologia ez dela alderdi baten edo beste baten alde egotea, ez? Onintzen Beitak gauza asko esaten ditu gauza askori buruz, eta Onintzen Beitak badauka kolore ideologiko bat argi dagoena, ordezkari publikoa izan delako, baina bueno, hori kritikatu behar duenean ere, kritikatu du, ez? Eta nik uste dut hori dela jendeak hartu behar duena. Beste gauza guztien gainetik zu izan behar zarela. Kolektiboan parte hartu behar duzula, baina zu izateari utzi gabe. Nahiko nuke jendeak hori hartzea niregandik. Baina gero ez dakit benetan hori den hartzen dutena, ez? Bueno, aukeran daukate eta hartuko egingo dut, ez da ez. Bai. Bueno, amaitu aurretik, bueno, egin nahi dizut galdera bat, zu zeuk trasladatzeko hurrengo Xabier Mendigurenni. Xabier Mendiguren Elizegiri, hurrengo solaskideari. Eta galdera da, Xabier Arnas Luzeko editorea da. Edizioa batez ere harremana da, editorearen eta idazlearen arteko harreman bat, hor ere, bueno, botere harremanak ematen dira, noski, baina bueno, harremana, esan dezagun. Eta nere galdera da, Xabierrek ez dakit zenbat urte daramatzan, baina esango nuke nik gutxienez 30, hor elkarren edizioan, bueno, ea aldaketa nabarmenik sumatu duen harreman horretan, idazlearen eta editorearen arteko, editorearen eta idazlearen arteko harreman horretan urte hauetan guztietan. Ez literaturan ez, baizik eta harreman horretan, bueno, ez dakit, harremanik sumatu duen. Ba, egingo diot galdera hori. Eskerrik asko. Beraz, badakizue, hurrengo elkarrizketatua Xabier Mendiguren Elizegi izango da, eta ez dakit nik egingo dizkiodan berari galderak edo berak niri, baina saiatuko gara solasaldi gozo bat egiten.